Batek baino gehiago pentsatuko du parkurra arriskutsua dela, baina gaur ikusiko dugu hori ez dela horrela. Bueno, Andoni, konta idazu pixka zertara etorri zareten gaur arrasatera? Parke hau ireki berri dutenez, hemengo gaztei eta umei parke hau erabiltzeko erremintak, eta parkea berez seguragoa izateko, umeek eta behar duten segurtasun neurriak edo teknikak irakastera etorri gara. Geroz eta ohikoa da parkurra edo kirol disiplina horretarako parkiak sortzea, espazioak sortzea herrixetan? Nik uste 2018tik aurrera batez ere hemen Euskal Herrian hasi direla parkeak sortzen eta ikusi dutenez umeek ere interesa handiaga daukatela parkurrean, batzuetan ez denez hain evidentea herrietan edo hiritan dauden esiak edo plazak, parke hauetan ere igual seguruak izan daitezke lurragatik, distantziengatik, materialagatik, bera baita ere auzokideak ere ez direla raiatzen, etortzen baldin badira umeak saltatzera edo musikarekin edo delakoarekin. Osea, bai dira alternatiba bat igual astapenerako eta gero hirian edo herrian dauden aukera gehiago ikusteko. Esan duzu geroz eta gehiago animatzen dirala, egisa da bitxanda egon dira, gaztetxoak lehenengo eta pixkat nagusi xauak ostian, badabil jendia, ezta? Bai, gero eta gehiago, azkenean hori klaseekin ni bai nabaritu duala zenbat eta klase gehiago orduan eta ume gehiago animatzen dira praktikatzera, ikusten dela, behin ikusten denean, parkurra ez dela zoroen gauza bat, ez dira teiatutatik salto egiteko gauza bat, baizik eta mugitzeko edo entrenatzeko modu bat, azkenean guraso gehiago ere animatzen dira eta uzten diete haien seme-alabai parkurra egiten. Dana ala arrisku puntu bat badakala. Hori bakoitzak erabakitzen du nolako esposizioa jarri, ni ez baldin manago eroso altuera batean, ez naiz altuera batera igoko. Eroso baldin manago eta entrenatu baldin manaiz horretarako bai, orduan arriskua azkenan norberak erabakitzen du ze punturaino eraman. Kirol bezala ze onura ditu parkurrak? Esango nuke, entrenamendu fisikoa lantzeko aukera ona da, ez dagoelako ez lehiarik, bakoitza jartzen dutako bere neurriak, ez dago adibidez talde kirol batean dagoen presio hori ona izateko edo talde on batera joateko, bakoitzak gero ere bere hirian edo bere inguruko tokietan entrenatzeko aukera dauka, ez duzu materialik behar, orduan bere osotasunean ikuste oso accesible edo erraz sar zaitezkela parkurra egitera inolako materialik edo ekiporik gabe. Where are you going? Going so fast tonight. Have you ever stopped beside the road to smell the rose of life? Take a breath now. Don't hold it in too long, 'cause you might end up missing out on life's short little song. She's saying, ooh, you've got one life to live. Ze kirol dau? Parkur. Eta zer da parkur?
saltuak itxia hortik. Eta eskalatzia, eta salto handiak itxia. Eta horretik probau izan dozu inoiz? Ni bai, Arian ez izan, Alex segurakin eta. Nino jarria urte bat, Eta nun itxen dozue? Antzuolan. Pues gehienetan itxen dugu parkian. Parkurra dia hola saltuak eta pues gaur eukitugu kriston irakasle onak eta lagundu digute gure teknika eta mejoratzen. Zuk aurretik probauta zenekan parkurra? Bai, Nun edo? deban, kalian, denbora guztien kalian, parkurretan. Eta holako parke baten eitxia desberdina da? Kalian eitxiakin konparauta, zer daka berezisa? Jo, kalian donun ezin dituzu, holako baiak edo ezin dituzu aurkitu. Eta laguntzen dizu asko, honek. Pues perezaz komandozko esnatzia, baina ondo ibiliga. Istriputxo bat eduki dozu? Bai, Ze pasau da? hor barandean kontra emana zela, naukala zauri baia eta orain zauriare hori irten ninja eta jarola. Dana dela, gomendatzeko kirola da parkurra? Bai. Eta bilurradakan jendiari ze esango zotzasun? Ez, etortzeko ona, praktikatzeko apur bat eta ondo pasatzeko. Bueno, ondo pasau dozu orduan? Bai. Nire bai, aunque super kantzauta, Bueno, rekuperau, bai. Ni ondio salto gehiago itxeko nago prest, baina kantota bai nago.